Orduan, kendu zama hori ez sentitu errudun, ze, ospera, oso egoera zai batean guztia eman zenuten, ez? Eta gaur egun oso neri behintzat ulerkaitzak edo ikusten zaila zaizkiten egoerak dira etxe barruan benetako tragediak bizi behar izan ziren, Zumarragan badira 4 seme-alaba galdu dituzten familiak, 3 galdu dituztenak, eta galdu aurretik ere nola kudeatu heroinaren menpeko diren seme bat, 2, 3, 4 dituzten familien egunerokoa, ez? Orduan, bai, nik uste dut, kendu nahi izan diela zama bat pertsonei esan ez behitu. Ala izan zenutena, esan dako, ala izan zenutena egin zenuten, eta sentitu errudun gertatu zenagatik, ez? Eta bueno, askotan hitzez esan ezin dan hori, irudi bitartez transmititzen da, eta pertsona horiek, kameraren aurrean zuen pertsona horiek, garai hori gogoratzen hasten zianen eta gai hontaz hizketan hasten zianen, beraien aurpegiak asko esaten du, eta nik uste hori transmititzen dela iruditan.